Geldirik, estatuak bezala. Konparaziozkoak, bezala, bezalakoak. Aupa lagun, zer moduz zabiltza? Gaur, konparazioak eginez, berdintasuna adierazten ikasiko duzu. Prest zaudete? Ni, bai, zuek bezala prest nago lanean hasteko. Bideo honetan, Amonak geldi egoteko eskatuko dio Aitorri, eta honek jolas bat proposatuko dio. Garrantzitsua da, geldirik egoten jakitea, horrela, lasai. Nik badakit horrela egoten. Ba orduan egon. Baina emozio pixka bat falta zait. Zer egin nahi duzu? Badakit, jolas bat. Badakit. Geldirik egon behar dugu, estatuak bezala. Konparazioak deskribapenak egiteko erabiltzen ditugu. Berdintasuna adierazteko bezala eta bezalakoa erabili ahal dira. Bezala konparatzaileak nola galderari erantzuten dio. Eta normalean, egon aditzarekin erabiltzen dugu. Zuek prest zaudete. Nola zaudete? Prest. Ni ere prest nago. Nola nago? Prest. Beraz, ni, zuek bezala, prest nago. Ezezko perpausetan pixka bat aldatzen dugu ordena. Konparatzen diren izenak eta izen ordainak jarraian, ondoren bezala konparatzailea, ez partikula eta aditza. Adibidez, haiek ez daude prest lanean hasteko, gu ere ez gaude prest lanean hasteko, beraz, gu haiek bezala ez gaude prest lanean hasteko. Bezalakoa konparatzaileak nolakoa galderari erantzuten dio. Eta normalean izan aditzarekin erabiltzen dugu. Honakoa da esaldiaren egitura. Konparatzen diren izenak eta izen ordainak jarraian, ondoren bezalakoa konparatzailea, nor singularra bada bezalakoa eta plurala bada bezalakoak, eta amaieran aditza. Adibidez, animalia hau intxaur bat bezalakoa da, txikia. Nolakoa da? Txikia. Eta seme-alabak gurasoak bezalakoak dira. Nolakoak dira? Berdinak. Ezezko perpausetan ordena aldatu egiten da. Konparatzen diren izenak eta izen ordainak ez doaz jarraian. Lehenik bat jarriko dugu, ondoren ez partikula eta aditza, jarraian beste izena edo izen ordaina, eta azkenik bezalakoa edo bezalakoak konparatzailea. Seme-alabak ez dira gurasoak bezalakoak. Zein da zuzena? Bezala ala bezalakoa. Ni, zuek, bezala prest nago. Eta kasu honetan, bezala ala bezalakoak, seme-alabak gurasoak bezalakoak dira. Eta hirugarren honetan, bezalakoa ala bezalakoak, animalia hau intxaur bat bezalakoa da. Berdinak diren ezaugarriez hitz egiteko. Nola nago dago? Nolakoa da? Nolakoak dira? Aio lagun, ongi segi.